Uriarteri, egunon Uriarte jauna, ongietor Euskal Telebistara. Egunon bai. Madrilera zoaz zerbait bereziagatik, ala ohiko asteartea denez, ohiko lanetara zoaz? Ohiko lanetara, gaur badago osoko bilkura Madriko parlamentuan, bai gaur da bihar, orduan azaldeko 3:00 hasten da, gazkin hartu behar dute lehen bailen izteko, baina hartu dute tartetxo bat, benezebekin egoteko, eta mila eskerre gonbidapenagatik. Ze gertatuko da? Gaurtik hasi eta atorren astelena bitartean. Zein da zure ustez bide horria? Politika bihurtu den moduan jestakigu ze gertatuko den, ze badago politika egiteko modu bat inposatzen doana, ez horren beste hemen Euskal Herrian, baina bai estatu mailan, eta da den azken segunduraino ustea, eta egunean eguneko politika bakarrik egitea, eta ez izatea, epe ertaineko begirada bat, edo beste proiektu, ez dakite, epe luzeagoko proiektuak izatea, eta egunean nolabait superbibitzea edo mantentzera norbere burua egunean, eta horretarako planteatzen dira gauza guztiak. Orduan ez dakit zer gertatuko den, naiz oso abila aurreikuskizunak egiten, ez da kontu taktizista hauetan naiz oso aditua, ni ez dakite, zehose izatekotan gehiago sentitzen naiz ideologo edo epe luzeko politikaren zalea eta ez gaur eguneko politika moduen. Baina badakizu azkeneko 24 orduotan Sánchezek hartu ote dion telefona Iglesiasi, deitu ote dion Sánchezek Iglesiasi, alderantzi izan ote den, horren inguruko berriri baukazu? Nik txikikerietan sartu gabe nik uste dut badela denporatxo bat erabaki hartuta dagoela kanpaina egitearena. Are gehiago badaude kontratatuta PSOEren aldetik eta baita erabakiak hartuta, nolabait gobernuaren menpe dauden erakundetako erabaki asko hartuta eta diru sarrerak egina kanpainarako. Nik uste dut erabaki hau Alderdi Sozialistak hartu zuela orain denbora bat, eta ez dut uste aldaketarik egongo den azken momentuan. Asko gustatuko litzaidake aldaketaren bat egotea, baina nik uste dut planak egina daudela, eta plan horiek mugitzea zaila izango da. Eta zuk diozu egunerokoan, eta alor ejekutiboan dagoeneko hartu dela neurri batzuk, erabaki batzuk hartu direla, eta hori daudela guztiak bideratuak azaroaren 10. Horregatik diozu, ez daukozula zalantzari hauteskundeak egongo direla? Ez daukadala zalantzari. Ni zer banaiz zalantzatzen naiz bizitzan, baina eta gainera politika egiteko modu hauekin inok ez dakik horrengo gunean zer gertatuko den, baina ez daukat itxaropen handirik. Itxaropena beti mantentzen da, eta azken momenturaino mantendu behar da, eta ilusio handia nik uste dut behintzat Elkarrekin Podemosi botua eman dioten ia 4 milioi pertsonen itxaropena edo ilusioa, eta uste dut Alderdi Sozialistari botua eman dioten 7 milioi pertsonatik gorakoen ilusioa izango litzatekeela azken momentuko akordio bat lortza, baina ez dut ikusten borondate askorik horretarako. Atzoneko Anduezak, Gipuzkoako sozialisten idazkari nagusiak oraindik ere hastia balegokela esan zuen, eta galdera bat ere utzi zituen gainera, eta plazaratu egingo diogu Uriarte jaunari Eneko Anduezak atzo beretzatu zuen galdera hori. Galdetuko nioke Roberto Uriarteri, ea berarendako zer da garrantzitsuagoa. Lehenik eta behin programa progresista bat paktatzea eta akordatzea, eta gero ministerioak edo alrebez. Berak zintzoki zer nahizago luke. Gobernu progresista bat eukitea, programa progresista batekin, naiz eta Podemos barne ez egon, ala ezinbestekoa dela Podemos hor barruan egotea. Hoxe da, azken egunotan eta asteetan mahai gainean egon den galdera. Programa ala karguak? Galdera hori azken baten nolabait gaur egun errelatoaren borrokako galdera bata, ez da galdera bat atzeko zaurrez jartzea gauzak, eta ia jendeak amua jaten duen, ez da. Nik uste dut galdera egokia ez dela gauzak dauden momentuan edo dauden bezala egotearen errua, noraino errua duen Elkarrekin Podemosek, edo noraino errua duen bere abstentzioarena, edo noraino errua duen Eskerra Republikanak bere abstentzioarena, edo noraino errua duen Eusko Alderdi Jeltzaleak bere abstentzioarena, edo noraino eskuineko alderdiek euren ezezko botoaren errua duten.
Hori egitean niretzat atzeko zaurrez jartzea gauza da. Hau da, azken baten dago, konstituzioak ematen dio agindu bat Sánchezi, erregeak eman dio zeregin bat Sánchezi, eta Sánchezek ez du nahi izan bete hori. Hau da, gehiengo parlamentario bat lortu behar zuen, eta ez da izan kapaz horretarako. Orduan, errua sozialistena da? Niretzat ez da problema sozialistena. Hau da, sozialistek autonomia guztietan, udaletxe guztietan, udal mailan eta autonomia mailan, leku guztietan behar izan dutenean norbaitekin batu elkarren arteko gobernu bat osatzeko, begira ezagun zer gertatu den Nafarroan, edo zer gertatu den autonomia guztietan, udal guztietan, Bartzelonan, leku guztietan, elkartu egin dira. Bartzelona bezala Podemos nagusi izan denean, edo konparatuz PSOErekin, eta baita PSOE nagusi izan denean, leku guztietan iritsi da akordioetara. Zergaitik hau ez da posible, eta zergaitik Sánchezek ez du nahi batasun hori beste leku guztietan alderdi sozialistak lortu duen batasun hori. Nik badut nire erantzuna. Bueno, bakoitzak horretan badu ideia bat zergaitik estan gertatu hori. Baina nik uste dut galdera egokia ez dela zer duten oposizioko indarrek, ze normalean sistema demokratiko baten, demokraziaren oinarria da nagusi denak gobernatzeko edo gobernatzeko gaitasuna ematen dion gehiengo parlamentario baten sortu beharra duela, eta printzipioz oposizioari dagokio oposizio izatea. Demokrazia ez da bakarrik gobernatzea, da baita kontrapisuen sistema bat, checks and balancesen sistema bat. Eta oposizioak alderdieri dagokie mugak jartzea alderdi nagusiari edo gobernatzen ari den gobernuari. Hau da, gobernu horrek, presidente horrek, obligazio bat du sistema demokratikoak bereganatzen duena lortzeko adostasun nahikoak. Zergaitik, lau hilabete hauetan, ez du nahi izan bildu inorekin, ordu batzu bakarrik norbaitekin, zergaitik ez du nahi inorako bilerarik egin nahi izan, denpora guzti honetan, zergaitik euska azken segundorako, eta Ortuzarrek oso modu barregarrian esaten zuen bezala, sakar la legislatura con forceps. Zergaitik obsesionatu da con forceps ateratzea, eta ez du nahi izan modu kooperatibo baten elkarren arteko errespetuarekin hitz eginez konponduz gauzak, zergaitik ez du nahi izan. Liderren arteko gauza bada zure ustez, ala Sánchezena da bakarrik esklusiboki? Ni badut nire ideia. Nire ideia ez da problema taktizismoan ikusten badugu ez du ezer ulertu. Hau da, taktizismo politikoek tira nolabait antzerkitzo bat bezala, eta horren atzean badago beste zozer. Hau da, politikaren atzean, beti dago dirua. Beti dago ekonomia. Azken baten zer da politika? Politika da, nora iristen garen, hau da, munduak sortzen dituen aberastasunak, sortzen dituen errekurtsoak, nola banatzen diren eta nori ematen zaio legitimazioa gauza bat. Politika da esaten duena, hau zuria den ala nerea, ala nik ardezakedan ala ez. Eta kontua da, nire ustez, programa politak hitz egin daitezkela, hitz politak hitz egin daitezkela, baina politika ezin duela berdin egin norbaitek, agente batek, hori baldin badago hipotekatuta, hau da, dirua sor badie banku handiei, sorretan badago, eta gainera ate birakariak praktikatzen baditu. Hau da, alderdi politiko batek, neizta imaginatuz borondaterik, munduko borondaterik onena daukala. Diru pila bat sor badie banku handiei. Eta ate birakariak baldin baditu, oligopolio energetikoarekin. Hau da, bere liderrak sartuta baditu, jaten, edaten, iberdrolaren gandik, gaz naturalen gandik, enpresa energetiko guztien gandik. Ez ditu onartuko politikak horren kontra doazenak eta adibidetxo bat jartzearen bakarrik, errez ulertzeko, Sánchezek beste unean aurkeztu zituen, 370 neurri aldaketa batzuk lortzeko. Oso politu idatzita. Goizean aurkeztu neurri hauek, eguerdian automobiletako patronalak telefonoz deitu, eta arratzaldean bertan, debekua gasolina asko kotxa saltzeko 2040 urtetik aurrerakoa, neurri hori jarritakoa goizean arratzaldean keduta. Zu orain diozun horri, helduta, azken orduko albiste bat ere emango dizut, esaten da askotan, Ciudadanos dela enpresen interesak gehien babesten dituen alderdia, asko esaten zai hori, IBEX 35aren alderdia dela, eta Mediaset katean, Mediaset taldeko kate batean esan du, idatzi diola gutun bat, Sánchezi, eta beralako bilera bat eskatzen diola. Zuk uste duzu, zuk diozunaren arira, enpresen interesak, eta Ciudadanosen babesten baldin baditu behintzat, akordio hori orain une honetan posible izan litekeela, Ciudadanosekin?
Bueno, Ciudadanosi dirua eman dieten bankuak eta finantziatu dutenak Ciudadanos exigitzen diote bere politika aldatze. Hau da, euren helburua eta Valls da, nolabait, Manuel Valls da, nolabait bideratzen duena agindua, Rivera jarri duten bankuen agindua, eta euren agindua da, nolabait, gobernu sozial-liberal bat sortzea, Parisen Macron dauen bezala. Hau da, Macronen gobernuaren antzeko bat sortzea hemen. Eta hori da agindua diru asko dutenena. Hau da, IBEX 35ko enpresen agindua eta Ciudadanos sortu zuten Banco Santander eta beste bankuen agindua, agindu zuzena da. Gauza bereziena dagoena gaur egun hemengo politikan da lehen aldiz tipo batek, politiko batek, kasu honetan Riverak, erabaki duela ez onartzea nagusien edo beraz zorretan dagoen pertsonen agindua. Eta horrek zabaltzen zuen lehen aldiz posibilitatea ezkerreko koalizio bat egitekoa. Zek sortzen zuen bakarrik gauza batek, Rivera etzegoela prest berari ematen zioten agindua betetzeko. Orduan, zein izango da, ikusi duzuenez, gaur egun hasi da dardarkaia edo atzo, hasi zen Rivera, eta hurrengo denporatan nik uste dut, eta hor hartu nahi baduzu nota eta ikusiko dugu, nik uste dut Rivera botaraziko dutela, edo saiatuko dela botarazten Ciudadanosetik bideratzeko etorkizunean akordio bat Ciudadanos eta Podemosen artean. Inork ez du ulertzen bere inguruan berak hartu duen erabakia, nolabait PP-rekin konpetitzea eskuinaren gehiengoa aukitzen, inork ez du ulertzen bere inguruan, bere botu emaileek eta botere faktikoek ez dute ulertzen hori, eta gogor egingo dute, nik baditut lagunak nolabait goi karguetan IBEX-eko enpresa batzutan, eta badakit ari direla nolabait neurriak hartzen bere iritzi aldatzen espadu Rivera aldarazteko edo kentzeko Ciudadanosen lidergotik. Beraz, ugarri ikusten duzu, azaroren 10ean hauteskundeak eta horren ostean PSOE Ciudadanos batuketa bat. Riverari gabe agian. Ia, ikuste du, nik ez dut esaten horren beste, ni bakarrik esaten dut, egongo direla mugimenduak eta mugimendu importanteak hori gerta dadin. Ez dut esaten aterako denik. Politikan ezin da inoiz, eta bizitzan normalean, zuk pentsa dezakezu ez dakit, zure bizimodu normalean zerbait lortuko duzula, pisu bat erosiko duzula, eta ez dakiz zein neskarekin aterako zarela, edo ez dakiz zer egingo duzula, eta hurrengoak gauzak ez dira, bazirudien horti zijoala, baina gero ez dira gertatzen, ez da politikan ezin da jakin bihar zer gertatuko den. Askotan gertatu zaigu bai. Inkestak uste duzu Riverak ikusi dituela eta horregatik datorrela atzoko bere proposamen hori? Kontrako inkestekin egin duela topo, aurrez aurre. Bi gauzetatik, alde batetik inkestetatik, inkestek mugitu arazten dute jente asko, eta beste alde batetik presio izugarriari delako egoten momentu honetan bera finantziatu duten bankuetatik eta enpresetatik ari dira gogor, pentsa ezagun Podemosekin batu ez dadin alderdi sozialista, CEOek berak ere, enpresarioen, ez dira enpresarioen ordezkariak, enpresarioak, benetako enpresarioak, beste enpresario batzu dira, baina enpresario nagusien edo nolabait enpresa nagusietako direktiboen agindua da nahiago hauteskundeak edo zer Elkarrekin Podemos sarrez dadin gobernuan. Ez nolabait programa desberdina duelako edo desberdinegia edo lehen handozak galdetzen zidan bezala bere programa politagoa edo zeragoa delako. Baizik ez dituelako lotura batzuk, Elkarrekin Podemosek ez dituelako lotura batzuk botere faktikoekiko beste alderdi batzu dituztenak, eta horrek askatasuna ematen dio beste gauza batak kapaz izango den, gauza izango den beste politika batzuk egiteko. Baina behintzat ez ditu eskuak lotuta, eta horrek sekulako beldurra ematen die botere faktikoei. Sekulako beldurra. Hori etorkizuna dala ere, gatozen orain eskuartean daukagunera, porrot bat dago, akordiorik eza, bi alderdien artean ezin gobernu bat eratzea, eta hori da, aukera suertatu arren, ala gertatuko ez delako ez da, eta alderdi abertzaleak ere, aspaldian ez bezala preste egon dira hori babesteko, ez? Askotan
beste bigarren plano baten egoten dira, baina orain bultzak, txarten bultza egiten ari dira gobernu hau osatzeko. Noiz sortuko da beste alako aukerarik pa? Gobernu bat ezkerreko edo progresista den gobernu bat eratzeko orain ezpada are gehiago, Europatik rezesio soinua datozenean, edo abstentzioare ateiok agon litekenean, inoiz baino handiago hurrengo hauteskunde batzuetan. Ze gari da galtzen Unidas Podemos aukera honetan? Bueno, ni ze ari den galtzen Unidas Podemos zeit interesatzen horren beste. Interesatzen zer ari gara galtzen herritar bezala. Eta nik uste dut ari garela asko galtzen. Eta esaten diazu, noiz etorriko da beste aukera bat, niretzako zaila izango da beste aukera bat egotea. Hau da, egon den bezalako aukera bat. Izugarrizko aukera zegoen orain 3-4 hilabete. Hau da, Sánchezek munduko prestigiorik handiena zeukan, hau da, olatuaren tontorrean zegoen, mundu guztia zeukan bere azpian, enperadoretxo bat bezala zegoen orain hilabete batzuk, eta zergaitik erabaki du guzti hori galtzea. Zergaitik arriskuan jartzea. Norbaitek esaten zidan, enaiz ni futbol zalegia, baina norbaitek esaten zidan, ezu, partido bat baldin baduka, ekipo batek, eta dauka partido bat oso komplikatua, pentsa dezagun Alderdi Sozialista orain urtebete eta erdi hilda zeuela, eta buelta eman zaio beste alderdiek, bai Podemosek, bai Eusko Alderdi Jeltzaleak, bai Eskerra Republikanak eta lagundu ziotenean gobernura iristen, eta izugarrizko opari bat eman zioten doainik, eta zergaitik erabaki du guzti hori, prestigio guzti hori bertan bera ustea, eta nolabait bere sozioekin aserretzea. Zergaitik egin du eta zergaitik oparitu diogun, edo dizkiogun errastasun guzti horiek alde batera utzi dituen eta mespresoarekin tratatzen gaituen. Zergaitik erabaki hori, nik ez baldin bada lehen aipatu dizuen arrazoi ekonomiko edaitik, azkenean dirua dago atzean beti, ez baldin bada horretik nik ez dut ulertzen. Ze pertsona batek partidu bat irabazi badu, oso zaila zena, komplikazio izugarriekin, eta irabazi du por goleada. Eta saiatu egingo da beste partidu baten jokatzen, bada espada goleadatxo handitxoago bat lortzearren. Baina zure alderdian negoziak nola eraman dituen ikusita, zeureak, ez Alderdi Sozialistak, konforme zaude, egon den tonu horrekin eta nola estutu den soka, alde batetik, zein bestetik, baina zuen aldetik nola ze jarre hartuen ados zaude? Hala, zuretzat hori ere porrota da, alderdiaren porrota da. Behar bada zalantzak izan dezaket esotegaren bigunegiak izan, momentu baten. Nik ikusten dut nola egin zen, hau da, ez da egon inoiz gogorik negoziatzeko, bakarrik aitzakia jarri dira, zenbat aitzaki? Bi gobernu baten ezin direla egon, Katalunia problema bat dela, eta ari dira, Bartzelonako diputazioan gobernatzen Puigdemontekin. Hau da, PDK-tekin ari dira gobernatzen, eta Podemosen ikuspegia Kataluniari buruz da problema. Liderra apartatu behar dela, ez dakiz zer, egunean egun jarri dute aitzaki bat ez egiteko koaliziorik. Eta aitzaki bat jarri zutenean errakuntza bat izan zuen Sánchezek. Bi elkarrizketa eman zituen, da bateken esan zuen, el principal escollo para gobernar con Podemos es Pablo Iglesias. Eta bigarrenean, oker esan zuen, el único escollo es gobernar con Iglesias. Eta, klaro, hitz hori, joan zitzaionean, Iglesias ekarrapatu egin zuen, behartu egingo dugu, zehoz egitera. Orduan, horrekin behartu egin zuten momentu baten negoziazio antzeko zehozer irudikatzera. Negoziazio bat non nik aurkezten dudan nire partea, negoziazio baten beti, pentsa ezagun enpresarioen eta langileen arteko negoziazio bat, edo zein negoziazio, bikote bat dibortziatzen nahi dene, batek jartzen ditu bere eskakizunak, besteak bereak, eta gero saiatzen dira, baina kasu honetan batek jarri zituen, eta besteak berea proposatzen zen hartu papera, joan, aldatu papela, trampa egin, jartzen zuen lekuan propuestas, jarri exigenziaz eta prentsaren gana jo. Hau da, subborondatea baduzu negoziazio bat egiteko, ezara altzatzen maitik, konponketa bat lortu arte. Edo behintzat, agortu arte denpora guztia. Baina hasi baino ez, edo ordu batzuk eman baino ez, nik egiten du nire proposamena, zuk eskuratzen didazu zeurea, eta nik egiten duena den negoziatu gabe, hartu zurea, joan prentsaren gana, altza maitik, joan, eraman prentsari. Orduan, negoziazio benetako bat, neure ustez, ez da egon. Bestela, pentsa ezagun, 4 hilabetetan zenbat egun, zenbat gau dauden benetan negoziatzeko.
baina bakarrik azken momenturan utzi, eta ordutxu batzutan, 48 ordutan, egiten dugu, negoziatu izan dugunarena, eta bagoaz. Orain esango dizut Uriarte jauna, badirudila gauza mugitzen hasi direla, lehen esan dizut gutuna bidali dela Rivera jaunak Sánchezi, bilera bat eskatuz, eta Luis Planas nekazaritza ministroak ere hitza hartu du, eta badirudi bi alderdien arteko bidea malgutzen edo hasia dela. Luis Planas. El señor Rivera sabe perfectamente que puede abstenerse con total tranquilidad. Mire, Navarra, antes lo mencionaban ustedes en el debate, es muy sencillo. En el anterior gobierno estaba Bildu y no estaba el Partido Socialista. En este está el Partido Socialista y no está Bildu. Por tanto, creo que uno puede buscarse excusas, pero esa no. Orain arte agertu ezten Planas ministroa, kanpaina egiten, nolabait ere, Ciudadanos konbentzitzeko. Gauzak aldatzen ari direla uste duzu, gaur gertaliteke hori, zuk esaten zenuen Batur hori eta Riverarekin gaur gertaliteke, ala honek ez du askorik aldatzen? Bueno, gauza raro bat gertatu zen, ezena gehiegi egunkarietan eta telebistakatetan atera, joan den plenoan, joan den asteko plenoan, ainari gilea, denok geritu ginen harrituta, baina inork ez dio importantzia askorik eman, baina momentu baten, denpora guztian hori kongresuan ere ikusi behar da. Hemen ezin dena gauza bat nola iresten diren mezuak nolabait telebistakateen bitartez eta jakin behar estatu mailako telebistakate guztiak direla bankuenak, hau da, telebistakate guztiak eta egunkari guztiak. Estatu mailan Madriden dauden egunkari guztiak denak dira bankuenak, bankuek erositakoak, eta denak galtzen dute dirua, baina naiz eta galdu bankueta sartzen da. Orduan beste egunean, hau zuzenean ikusita, egon zen gauza bat harrigarria. Eta zan, presidenteak ez zion begiratu ere egiten ez Podemoseko taldeari, ez Esquerra Republikanari, ez PNV sinori, bakarri begiratzen Ciudadanosi. Eta esan zion Ciudadanosi, edo esan zion Riverari. Señor Rivera, badirudi oso haserre direla eta ezin direla elkarri ikusi, baina esan zion, señor Rivera, ¿cuándo vamos a juntarnos usted y yo? Eta Rivera erantzun zion, vale, estoy dispuesto a juntarme con usted, que hasta ahora no me he juntado nunca, si es para hablar del 155. Orduan, zetara dator, azken momentuan hitz egite hori eta derrepente ahaztu egitea egon diren ezin ikusi guztiak. Berehala konpondu dira, ze gertatzen ari da mugimendu hori egiteko azkenean. Niri susmotxarra ekartzen dit, ez dit zerronik ematen mugimendu horrek, baina badirudi azken momentuan, bai inkestek esaten dutena, Ciudadanos erori egiten dela, eta horrek suposatuko lukela Podemos laugarren indarra izatetik hirugarren indarra izatera pasatuko litzatekela, naizta apoio berdinak izan, eta Ciudadanosekoek beldurtu egin dira, baina beste alde batetik sekulako presioak jasatzen ari dira, Frantzitik, Macronen gandik, Ibexeko enpresen gandik, bankuen gandik, Madrileko edabideen gandik, ari dira sekulako presioa jasatzen, eta ez dira kapaz izan mantentzeko presio hori behar bada, edo ez dira izango, ez dakit. Uriarte jauna, enuke nahizuke galdia galtzerik, eta orduan solaski eskatuko den labur 10 segundan galdera bana egiteko, eta minutu erdian erantzun da, joateko modan zaren. Jon. Oso labur, Roberto. Bueno, zure burua ideologotzat eta epeluzeko politikaritza daukazu. 40 urte badira, ez da, konstituzioa, alderdien sistema sortu zenetik, Espainiako sistema politikoa. 40 urte hauetan gobernabilidadean, Espainiako gobernabilidadean, egon diren horietatik aratago norbait egoteko lehenengo aukera esan dezakegu une hau izan dela, zeren bere garaian Carrillo eta hortik kanpora geratu ziren, hangitak ere etzen posible izan momentu hartan, edo arrazoi askorengatik. Zergatik da zaila Espainian partiduen sistema horretan gobernabilidadean elementu berri bat sartzea. Zer dago horren atzean? Bueno, alde batetik, zati bat aipatu dut neure ustez dagoen zati bat, eta da ekonomia atzen dagoela, dirua atzen dagoela, eta diruarekin joko gutxi, eta dirua dutenek, eta pentsa dezagun hirukoiztu egin direla azken urteotan fortuna handiak, jentea pilatzen ari dira sekulako fortunak krisiaren erdian eta gaurko egoeraren erdian, orduan hori da arrazoiaren zati bat, baina beste arrazoiaren zati bat ere badago, eta da, gauza bat gertatu zela orain urte batzuk, jentea ja ahaztu egin duena, ze jentea bakarri bizita egunekoa, eta da 15M deitu zena. Hor nolabait jarri zitzaion, hor dago bat zegoen bipartidismo turnistari,
eta nolabait jenteak esan zuen etzegoela konforme batzuk egiten zituzten, batzuk moztu egiten zituzten eskubideak nolabait hartasi handiekin eta beste batzuk txikiekin, eta ja jentea ez zuela hori onartzen, eta nolabait hor egon zen hor dago bat, eman zitzaiona bipartidismoari, eta hor sortu zen olatu bat, momentu baten surfeatu egin zuena Podemosek, eta olatu horren gainean aldaketa posibilitate bat zabaldu egin zen oso importantea, baina mundu guztiatak edo behintzat itsasoko jentea badaki olatua doanean gero badatorrela bueltan. Hau da, inork, boteretsu batek, botere faktikoek, indartsua denak, alderdi tradizionalek, sistemak politikoak berak, ez du onartuko aldaketa bat ainarraz. Olatu horrek, zuk bultzada bat ematen diozu, herritarrak mugitzen dira, sortzen dituzte aukera berriak eta saiatu egiten dira aldatzen, baina horrek buelta bat izango du, atzera. Bestek ez dute utziko bipartidismo turnista hori bere aldatzen. Eta hor, egon dira momentu gogor-gogorrak, ez bakarrik kloaka, estatuaren kloakak, ez bakarrik botere mediatikoak, botere finanziaroak, hau da, badator itzulera bat, lehengo moduarena, bipartidismoarena, eta apostu gogor bat ari da gertatzen. Orduan, alde batetik, nire ustez, diruaren kontua, azken baten politikaren atzean beti dago dirua, beti dago jendea ez dagoena prest, estatukoa aldatzen edo nolabait usten gizartearen barruan solidaridadea gehiago egotea, ez duena nahi inondik inora, beti lehiaren aitzakiarekin, lehiakortasunaren aitzakiarekin, beti ari dira mantentzen sistema injusto bat, eta beste alde batetik, diru kontutik aparte, badago nik uste dut, olatu bat normala dena, gauzak ez dira aldatzen, pum, aurrera egin eta ja aldatu ditugu. Gauzak zaila da aldatzen, oso zaila, politikan, oso zaila. Eta bipartidismoa indartsu dago oraindik. Hau da, egon zen olatu bat, nolabait kuestionatzeko zegoen erregimena, eta orain badator atzeraka, badator konpondu nahi, birkonpondu nahirik lehen zegoen sistema, ez da. Enizuke de nahi, Uriarte jauna, baina hamar gutxi dira eta Madrila jan behar duzunez. Hemen txutziko du solaserako tarte hau eta galderen tarte hau, alare galdera bat eskatu nahi duzut, badakizu bihar Nekane Balluerka Euskal Herriko Unibertsitateko erretorea datorrela, zuze Unibertsitateko irakaslea urte luze izan zarenez, badakigu, Balluerka Andreari galderaren bat egin nahiko zeniokela, eta egingo diozula, beraz, hoxe eskatuko dizugu eta Iberiara deituko dugu, ez da dina abioia atera. Vale, bueno, galdetuko neuk, ontsa hitz egiten hon gara lehiakortasunari buruz, eta munduaren barruan kompetentziaren bitartez, lehiaren bitartez mugitzen da munduan. Eta hori oso horrek badu bere bezesana eta unibertsitate munduan lehiakortasuna gero eta gehiago ari gara importantzia ematen. Baina ekonomia de bien komun bultzatzen duen Christian Felbrek eta jarraituz pizkat kooperatibismoa eta gure euskal kooperatibismoaren aria aipatzen ari dira, lehiakortasuna izan daiteke importantea, baina munduak evoluzionatzen du bi balore kontuan hartuta. Lehia eta elkarkidetza edo kooperazioa. Hau da, lehiakortasunaren balorea bultzatzeko unibertsitate munduan egiten ari dira gauza asko, baina zer egin daiteke gehiago baita elkarkidetzaren kooperazioaren baloreak gazteengan sartzeko. Zer egin dezakegu gehiago? Unibertsitatean, eta ez bakarri Mallorca Andreak berak, nin neuk ere guk irakasle bezala, refleksio kolektibo bat, zer egin dezakegun gehiago, urrengo belaunaldiek konturatu daitezen, gauzak ez dira aurreratzen ekonomian, politikan, gauza guztietan, ez dira aurreratzen bakarrik konpetituz elkarren artean, baizik elkarren artean kooperatuz, elkarkidetzan oinarrituz. Balaxe ingo dugu galdera Balluerka Andreari. Bihar 10:00 7 minutu besterik ez dira falta, Roberto Uriarte, Unidas Podemosen diputatua, Madrileko gorteetan, eskerrik asko Euskal Telebistari etortzeagatik, eta ea zer ateratzen den, gaurko erregaren bilera horietatik, ea akorde horiek badagoen. Ni esker zeuri aukera emateetik, nire azalpenak emateko. Ondo segi, nahi duzun arte. Berriz ere helduko